EHZ-aren bigarren eguna eta Emir Kusturika eta Manu Txauren kontzertuen ostean, hauze da ikusi ahal izan duguna. Breakdance ikastaroan, Harrison System daukagu musika jartzaile. Zein uste duzu izan behar dela Euskal Herria zuzenean egin behar duen aldaketa agian hegoaldeko jende guzti hori erakartzeko? Aldaketan nik uste gehiago hegoaldekoak egin behar dugula, ez? Hegoaldeko jendeak handikan buruan muga dazka, zoritxarrez, eta kosteite zaigu asko iparraldera etortzea, ez? Ez dago urruti, berez, kilometrotan, baina oraindik buruan muga hori dago eta nik uste horrekin apurtu behar dugula. Eta gero ere, hegoaldeko komunikabidei esango nieke atentzio gehiago jarri behar dutela olako jaialdiekin. Nik badakit, atzean ez dagoela promotora instituziorik eta komunikabide batzuk zoritxarrez horren menpe daude askotan, ez? Baina nik uste kasu gehiago egin beharko zitzaioela komunikabideen aldetik eta orokorrean guztion lana izan beharko luke hegoaldean ere halako jaialdi baten berri ematea eta gehiago zabaltzea, ez? Eta nik uste horrela lortuko genukela hegoaldeko jende gehiago etortzea jaialdira. Zein uste duzu dela Euskal Herria zuzenean euskal kulturari egiten dion mesedea edo euskal kulturaren alde egiten duen lana? Bueno, nik uste kriston lana egiten duela, ez? Gehien bat jaialdiaren filosofia beragatik, hori ere oso importantea da, ez? Nola antolatzen den jaialdia, zenbat jende parte hartzen duen, modu militante batean, ez modu profesional batean, baizik eta modu militante batean, eta nik uste hori dela kultura sano bat egiteko modu honena, ez? Ez hainbeste kultura instituzionala edo subentzioen beharrean dagoen kultura hori, baizik eta herritik sortzen dana eta jendearen parte hartzea, bolondresa, militantea bultzatzen duen kultura. Hori da Euskal Herria zuzenean jaialdiak bultzatzen duena, jaialdi honetan, eta nik uste hori dela kriston aportazioa. Hori antolaketari dagokionez, eta gero bestetik egitaragua bera oso aberatsa da. Ez da bakarrik musikara mugatzen, eta musika aldetik ere musika estilo ezberdinak lantzen dira, ez da musika estilo bakarrera mugatzen, eta Euskal Herriko taldeak ekartzen dira, baina baita ere kanpoko taldeak, ez? Agian oso ezagunak ez diranak, hemen Euskal Herrian, baina horrek laguntzen du ere jendeak beste kultura horiek ezagutu ditzan,
eta aberastu dadin eta abestu gaitezen guztiak, ez? Eta nik uste kriston aportazioa egiten duela jaialdi hori. Euskal Herria zuzenean jaialdian jarraitzen dugu, oraingo honetan Deabru aktibitateetan taldekoekin. Heldu berriak zarete, ala asteburu pas etorri zarete? Heldu berriak. Heldu berriak. Lehenengo aldia da hemen jotzen duzuela? Bai, eta plazera handia, hau izango da uste Euskal Herrian dagoen jaialdi aitzindaria, ez? Horrelako festival eredu hartuta behintzat, uste lehenengotakoa izango da, gero dago Atortxurrok, baina ni uste hau da aitzindaria eta beti izan da guretzako erreferentzia bat, ez? Eta horregatik, aurten hemen aritza guretzako kriston ohorea da, ez? Eta gogotsu, jotzeko gogoz. Herri bat zuzenean da urtengo leloa, eta ja alde musikalera pasatuz, zuzenean ikusiko zaituztegu, zer aurkituko du jendeak horreko eskenatoki horretan? Aurkituko duna da betikoa, festarako gogoa eta talde bat oso direktona daukena, nire ustez. Zer utzi dituz zuri? Ni ados nago, gu ikustera joango gara. Bale ba, eskerrik asko eta ondo pasa eskenatokian. Mila esker bat zuei. Udaltzainak taldearekin elkartu gara oraingo honetan, Frei Paia eta Etxaun Lekurekin. Zer espero duzue Euskal Herri zuzen honetatik? Bueno, hasteko aukera hon bat da hegoaldeko eta iparraldeko gazteak batzeko. Halako jaialdi baten, muga hori askotan gure burutan existi duten da. Eta horren barruan, hemen egiten dugun kultura apur bet erakusteko aukera bat izatea, bai. Joko duzue bihar eta etzi, ezta? Bai, behar dugu bihar rengo dugu itxasoa gunean edo hor, taberna baten barruan, eta oso leku itxurosoa da, ganea guk pantalla eta erabiltzen dugu, aproposa, eta gero domekan improvisatuko dugu, ze kanpoan behar dugu, eta ez dakik zer rengo dugu, baina, zer bai, eta hor gabiz ez duegi denporazia arraskatzen dugu beste ordu laurden bat, edo ordu erditxo bat, edo engainatzen dugu antolatzaileak, ez? Zer nolako aportazioa egiten diola uste duzu Euskal Herria zuzenean jaialdi honek euskal kulturari? Bueno, behintzat, alde batetik kanpora begira ipintzen dago jendearen ikuspegian, ez? Bada jaialdi bat, behintzat adibidez Frantzia hegoaldean eta badaukan bere pisua, ja urtean egiten delako, eta gero bestalde batetik kriston antolakuntza lana da, erakustaldi bat, ez? Ikuspegi horretatik. Igual, beste gauza askoren artean, bi horrek azpimarratuko neuke ez. Zer aurkituko dugu bihar zuen kontzertuan? Esango bagendu eurretik, seguru benik ez geunke asmatuko, ze inoz ibili gara hori orden moduko bat ipinten, da gero inoz ez dugu bete, osak eguzur esango neuke. Humoretik nahiko dekonsaio bat, bertzoak, musika, irudi batzuk, eta hortik aurrera buruek amotzen duen apurro hori. Bueno, eskerrik asko bihar ikusiko gara, eta osatu, ez da zue? Eskerrik asko, aio. Jende aurreko zera ez du atsegin
jende aurregotea ez dugu atsegin, hankei eragiten gabiltzarinari, atsegin gabiltzarinari, lasai antzatu eta dantzan gogorregin. Bertsolariak gara behar duzue jakin, bertsolariak gara behar duzue jakin, oinarte dantza ez da egin bertsoekin, aioi egin bertsoekin, lasai detzaunez gara Manu Txau eta Fermin. Ezu ez gara haiek hori argi dago, ezu ez gara haiek hori argi dago, hemen urbiltzea hartugu arraro, arraro hori argi dago, ezin da izango baino estatikoago. Estatikotasuna gailegez atara, estatikotasuna gailegez atara, gaizuan beharko gineaken guztiok kubara, aioi guztiok kubara, gu ez gara personak guen borrak gara. Gaur Euskal Herria zuzenean jaialdiaren azkenengo eguna, baina ez pentsa jaia hemen bukatu denik. Gaur kontzertuak, zikiro jana, azoka eta kale animazioa jarraitu egingo du teletan, beraz, gozatu ezazue geratzen zaizuen azkenengo egun hau.